Bizkaiko olibola estan institutu gare, aldatu gintzaioela hemendik, eta Jankilandiera me abri, bezala jartzen nire papelia mintzat. Oain, berriro ja are bultatu da, Take 5 izan duen kanta bat, eta honenaka berezitasun bat, ez? Normalian lauko denboretan izateala jazzeko musika, lau bostekoa. Eta bosteko izatea musikoantzako problema da gehiago daka, ez? Normalian lauraino dakibula kontatzen. Orduan, bosteko hori, ingo deu, normalian pentsatzeko bintzat, 3 eta 2 pentsatuko deu. Ego 2 eta 3, ez? Bakoitzan guztua, baina bostean bintzat ez. Eta aldeun bezala, iparraldetik berriz hegoaldea, Brasila aldea, ezta? Han, samba, jazza, guzti horiek, nahastuta eta behenera eta behen ritmoa jarrita, ez? Alegia motelo, beti bezala, bossa nova edo bossa, ez? Piskat sortu zuen. Eta gehien bat, horren aintzindari edo kanta ezagunenak indituna, izan da Antonio Carlos Jobim edo izeneko bat. Gaur jukitu garen bi kanta, eta horrenengua joko deuna, lehen gurtian ere gaina
nun zuen kantatu nintzen brasileñoz, ondo asko. Portuguesez, hauzen, berriro, txika de Ipanema.